Kaixo eta ongi etorriak beste egun batez ur eta lur saio honetara gaurkoan lehenbiziko atalean Narbarte aldera joanen gara eta bertan ari dire Kibisat enpresako bat aldea, kibiak biltzen, tenorea dut orain, sasoia orain dute, eta badakizue, Lander Sagaseta izaten da bertako arduraduna, eta berak kontatuko dugu pixka bat zer nolako denboraldia daramaten, eta ea nola moldatu diren hainbeste euriakin kibiak biltzen. Kibiak biltzetik Urdazubi aldera salto eginen dugu, eta bertan etxelekuara hurbilduko gara, badakizue, urrian munduko gazta txapelketa egin zen, eta bertan 6 domin lortu zituzten etxelekuakoak, 3 etxelekuarekin da beste 3 bengoetxea izenarekin, eta alde batetik Ana Mari bengoetxea solastuko zaigu gaznategiaren inguruan eta domina hauen inguruan, eta ondotik ere bere anaia Xavier solastuko zaigu hartaldean nola dagoen eta zer moduz hasi diren ja umatzeak eta nola aurre ikusten duen pixka bat denboraldia. Saioaren hasieran esan bezala gaur aprobetxatuz eguzkia dugula, kanpora ateri gara eta hemen dabiltza Kibisat enpresakoak kibiak bildu eta bildu, badakizue Kibisat bibekin idazten dela, Baztan Bidasoako kibiak eta Lander Sagaseta eta bere taldea hortxe dabiltzaia egun batzuk, aski bustiak ibili dire ere edo behintzat traje ziren azpilin, eta zuek ere gustora guain ez eguzki honekin. Pues bai, besteloko lan bat ematen du, lehenko asteko euriak ikusita, gaur gozada bat, jola ja eguzkitan. Konkretuki pixko baia jendea zentratzeko, ez dakit noiz hasi zineten ja kibia biltzen? Hau dugu ja 3. astea, baina 2 aste bete-beteak inditugu, euritan 2 aste horiek, nahiko lan gogorra izan du da, baina beti beldurra dugu, garai honetan gero denbora ontzen duenean izotzaren bat egingo dula, eta nahi ez dagoen denborarekin bildu behar, eta ala dugu fruta, eta oraia pozik denbora honekin. Ez dakit nola finkatzen den edo noiz jakiten da pixka bat kibia biltzeko dagoela? Urriako hilabetean azukrea Brix medida bat behiratzen diogu frutari, aparato txiki batekin, eta hori kontrolatzen joaten gara. Eta aurten ikusi dugu, inoiz ez bezala oso goiz hartu duela azukrea, saiatzen gara 6,5 medida bat izaten, eta aurten ja 7 terdi izan dugu, eta bere garaian hasi gara azukronarekin. Fruitu aldetikan, gure gibelkaldean, pale edo kaja hauetan ikusten da azkarki kibi badela, ze balorazio egiten da hasiera batean? Kantidade zongi gaude urten normal bat dela esaten aldugu, kantidade ona ematen nahi die finka guztiak, baina ikusi dugu tamaina pixka txikiago geratu zaigula urten. Ikusten genuen urtengo udan, primaveran, lore denboran, tokatu zen aste bat oso euritsua eta hotzarekin, eta horrek markatu zigun polinizazio kaskar bat, eta gero tamaina izatea zaila da. Uda gero nahiko lasaia joan da, euriite batzuk egin ditu udan, uztailan eta baina gero iraila oso idorra eta gogorra izan du da sentidu horretan, eta horre pixkat ere markatu digu tamaina falta hori. Ez dakit lur saio terreno desberdinetan berdin ematen duen, nahiz eta plantazioa gaztego edo zargo izan, azkenan tamainan afera danari tokatzen zaio horrela. Bai, azkenean da ze klima dagoen eta inguruko finka guzti berdin soportatzen dira. Hoela urte batzu geneukan finka bat gazteagoa zena, baina gaur egun ja produkzioan saltu da, 13-14 urte ditu ja, eta beste paren dago eta denak berdintxo. Ez dakit momentuan zenbat hektariakin zabiltzate lanean? Hemen inguruan, Narbarte Honestebetasun bilan, 16 hektarea ditugu kibia. Eta 16 hektaria hauetan, bataz beste zenbatxo kilo emango dute hektariako? Hektareako gabiltza 15-17 tonela da, denetara 250 tonela da bilduko ditugu. Eta esaten alda, orduan landare guztiak jakoizpenan ongi sartua daudela eta estabilizatuak, ez? Bai, hori da, azkenean da, udaberrian ze denbora egiten digun, lore denboran gehien bat horre markatzen digu asko kanpaina, eta dena ja tamaina batean. Kibia ikusten dugu, nahiko, ezpadu udaberrien izotza zakar batek hartzen, nahiko establea da produkzioa. Egunero
kibiak bildu eta bildu zabiltzate, ez dakit pixka bat ja 3 aste ja beterik, nola izaten da pixka bat kibiak bilduta, lasaiarren oten dire gero nun kontserbatzen dituzue? Guk kibiak kaja hauetan, ja beriola sartzen ditugu kamara frigorifikoetan. Geroan, egunen batean aterako ditute klasifikatzeko, dena tamaina berdintxutan klasifikatzen da, eta gero kamara barruan berritzen, urrengo maiatza ekainar arte ederki egoten dira. Temperatura konkretu batean, han irauteko ez? Bai, hori da, kasi 0 gradotan egoten dira, hotzotzak eta humedade handiarekin fruta bere esimurtzeko, bere tamaina kontzeko, eta hortan daudela ongi egoten aldire, gero beste problema da etileno gasa bat, izaten dira aparato batzuk, gas hori erretzen dutenak, eta etileno konzentrazioa alik eta txikiena izateko kamara barruan, eta horrela baldin badaude, asko irauten dute. Eta zuen kasuan, bastan bidasoako kibiak gero komertzializatzeko orduan zirten bide ematen diezue? Gu gehien bat maioristei saltzen diegu, kantitate pale honditan, ditugu kliente fijo batzuk, azkeneko urte hauetan mantentzen ditugunak, eta asko gehiena behintzat kanpora ateratzen dugu, Bartzelonara, Madrilera, Valentziara ere bai, Frantzian ere baditugu bi kooperatiba, dena beti ekologiko munduan ibiltzen dienak hartzen digutenak, kantitate bat, eta hola gehien bat maioristeri. Eta gero hemen inguruko baiarako denda txikitan ere bai saltzen dugu, bertako jendeak ere bertako kibia jandezan. Garbi dago orduan, kibia, fruitua, bertako fruitua dugula, kibi landare ere Euskal Herriko landare bat, eta hemen dugu adibide garbia ez? Bai, ditugu hemen baiar honetan 30 urtetik gora izango da, kibi ezagutzen dela, eta ja esaten aldak, bertako zerbait bezala dela, ez? Hasiera batean kanpokoa ematen zuen fruta, baina bere historia badauka hemen baiaran. Eta zuek ekologikora pausua eman zenuten, orain dela urte batzuk, hektaria unitz dituzue, eta azkenean orain pilatzen da pixka bat fruitu bilketa, baina urtean zehar badire lan desberdinak ez? Bai, gu hemen bilketa baindikan beste 7-8 lana izango dugu, eta gero segidan kimatzen hasiko gara, eta neguan arbolak kimatzen, estrukturak, posteak eta alambreak pixkan mantenimientu egiten pasako dugu, gero berri zen adarrak lotu, eta martxoan berriro brotazio hasirako da, eta brotazio horretan segidan hasten gara berri zen pixkat berdez kimatzen, txupoiak eta adar sobera dauzkanak kentzen, eta gero maiatzan loraketa, eta hori izaten da beste momentu bat ere kritikoa, ze giroarekin tokatzen den, eta horrek markatuko digu hurrengo urteko guzta. Orain kibi bilketa hau, zozer puntuala izaten da, denboran pilatzen da pixka bat, esku asko behar dire. Ez dakizuek momentuan beste tona biltzeko zenbat jende zabiltzate edo ze talde duzuen? Gu planifikatzen gara, pixkat aurre ikusi zenbat kilo espero ditugun, eta planifikatzen gara 3 astetan horrela biltzeko. Eta orain momentuan, 15 lagun gabiltza, 3 traktorekin lanean, eta egunean kamioi bat horrela biltzen dugu, eta kamioi hori zuzenean kamaretara juten da, eta pixkat hori da gure planifikazioa. Egun normalean idorran ibiltzen garena, eharki aspartu gaude euriarekin ere, ez dut imaginatu nahi ez zuen ekipoko taldeko langileak zer esango duten ez? Eskertzekoa da egin duten esfortzua, azkeneko 2 aste hauetan, lana gogorra izan du da, baina hor tinko horraitu dira, kontinu, eta eskertzekoa da jendeak eman duen bere gogoa eta indarra lanerako bai. Eta kimaketa instanten bukatu eta gero fruitu biltzen hasiko zarete, normalean estruktura hori egina da ez, gehien txuenetan, ez, pixka finkatu da landarea, soberan diren adarra moztu edo? Bai, hemen landarea, heldua den landarea, kimaketa erre xamar izaten, forma definituta dago, batzuk izaten dute igual zaharrak daudenak berritu beharrak, besoren bat, historia, baina gehienan nahiko erresa da, eta azkenean da kimaketa sistematiko bat. Fruta eman duen adarra moztu, eta adar berriak sartu berri zen toki horretan, horren urtean brotazio mateko, eta nahiko sistematikoa. Fruta emandakoak moztu, kendu, eta adar berria utzi. Kasu horretan, lana luzatzen da, hilabetetan, egu osoan, eta pixko bat, ez dut esanen aspergarria, baina monotono, ez, beti gauza bera, eguna joan, eguna etorri ez, pixko bat lasai hartzen dela lana, baina
bueno, diferentea ez. Bueno, monotono aspergarri ez nuke esango. Niretzat da urteko garairi politena ni gustatzen zait, eta azkenean saiatzen zara arbola politea kontzen, bere tamainan, eta niretzat egia esan garairik politena da kimatzek taldeare txikio izaten dugu, urteroko kuadrilla, urte guztiko kuadrilla, eta gustora itzen gara bai. Igual fruito biltzen estres puntu bat bada, bildu behar da presaka, lan asko pilatzen da, kasu horretan guztiz kontrako ez, lasai. Hoxe da, egun guztia bakimatzeko, lasai, egun batzutan gehiago, ez eta gutxi bengo da, denboraren arabera, izaten dire egun gogorrak ere bai, neguan, zotzak, goizerdi arte eta horrela, baina egia esan burua lasai egoten da, eta tapa aurrera egin lana, eta gustore bitzen gara. Kibisat zuen enpresan, erabaki hartu zenuten ere, dela urte batzuk ere, diversifikatzearena eta sagardorako sagarrak ere ekoizten dituzue, landaketa koskorra badituzue. Orain ikusita ez, sagarrakin da kibikin atope lanean, urte oso okupatu izaten duzu ez? Bai, hori da, ez dugu aste bat izaten zer egin ezakigula, beti badago zerbait egiteko, gainera sagarra eta kibia ongi konpaginatzen dire urte sasoian, eta orain neguan gehien bat kibitan ibiltzen gara, gero martxoan hasiko era berriro sagarretan, kimak eta berdeak eta egiten, eta ongi moldatzen gara bata bestearekin bai. Hori da ez, sagar ondotan, azkenean kimak eta atzeratzen da desenteia, ez? Martxo aldera edo, eta zueri espezial du zaizue. Eta gu gainera, beste elkarrizketan ikusi dugun bezala, problema dugu sagastia guria indarra handian dagoela, eta beti saiatzen geralik eta beranduena kimatzen, jakasi ostoa aterata, indarrak entzeko arbolari, eta tema horretan ongi lotzen ditugu garai guztiak. Gogoratuko digu ikusentzulei balorazio bat pixka bat, orain dela berriki edo bukatu zen ere sagar biltzaren denboraldia, ze balorazioa egiten duzu denboraldiaz? Generalean aurten sagarra asko izan du da, Gipuzkoan, hemen inguruan ere bai, gure kasu partikularrean ez dugu olako uzta handia izan, baina azkenen uste nuna baina gehiago atera dugu, eta hurrengo urtera ere materiala honek ikusten da, begiak eta lore begiak eta asko ikusten dira, eta optimista gara hurrengo urtean sartzen garen ongi produkzioan. Eta kasu honetan sagarrak eta kibiak kontutan hartuta, urte ontsamarra ez, biek baloratuz. Bai, urte generalean bi uzak ikusita, urte ona da, eta ongi aurrera jarraitzeko, eta pozik gaude. Eta hurrengo urtean ez, gainezka egiten duen bai sagarrak eta bai kibiak, eta seinale ona. Urte horren esperoan gaude, baina bitartean ere defenditzen garen bitartean, pozik. Osongi Lander, eskerrak eman, zalpen abok emategatik, oraintxe justu geratu zarete momentu bat, guri atenditzagatik eta ongi bukatu fruitu bilketa denboraldia, eskerrik asko. Eskerrik asko zuen bizitegatik eta nahi duzuen arte. Urdazubin gaude eta bertan etxelekua gaznategi baserrira etorri gara, badakizue, azken aldian, sari kuadrilla bat jaso dutela, sari garrantzitsuak, denak munduko gazta txapelketan, World Cheese Awards edo deitzen den horretan, eta Ana Marei du gurekin, zorionak lehenbiziko gauza. Mil esker. Aditu dugunez eta ikusi dugunez, sei sari etorri dira ez, etxelekuara, eta zuk azalduko diguzu hobekio, ze sari izan du diren, da ze gaznekin. Bai, ala da, 6 domina etorri dire, 2 urrezko eta 4 zilarrezko. Aurkeztu ginun etxelekua markakin gazna erdi ondua eta bengotxea markakin gazna ondua eta bakotxak lortu du urrezko bat eta 2 zilarrezko eta, konten. Hori da, bengoetxea izenarekin, Idiazabal jatorri izendapenaren barruan aurkezten zaretez. Bai, ala da, gaznoik biali gintuen Idiazabalen bidez eta bere bialituzte, eta gero guken etxetin biali nuen etxelekoa markazkoa nizu zenean, hori da pixkat gazteagoa. Aurten konkretuki behar bada beste urtetan, baino
lehentxo egin dira, ez, txapelketa hau egin da, ez? Bai, saindatu da tokiz, indute usaian izaten da Inglaterran, Londres edo Birmingham edola, eta ateatzen den aldiero kanpora data aldatzen dute. Aurten izan da Italian eta usaien nola izaten den azaroin erdialdera izan da urrien 18an. Eta, bueno, suerte ona garri zute ere, Italia aldera txapelketa joaterekin. Bueno, hurbiltik ere ikusi dugu pixka bate txapelketa nola izaten den, Donostin izan duzelikan, ez? Eta hor, Artzai Gazte Elkarteak antolatu zuen, zuek horre zineten, eta txapelketa oso potentea, ez? Bai, ala zen, hor kasu hortan bai guri tokatu zizaigun barne-barnean egotea, zeren Artzai Gaztak antolatu zuen, eta guk elkarteen barne baikara tokatu zizaigun pixkaten muntatzea, lana egitea eta kustea egiazki nola zen, zeren, bueno, gure lana izan zen pixkaten laguntzea antolatzailei, baina, bueno, ala ere kusten da ze manejatzen duten, ze gazna pila eta nola den pixka bat lehiaketoi. Ja, sari kuadrilla bat edo domin, kuadrilla bat poliki-poliki pilatzen ari dire, baina guztietatik indar edo garrantzi gehiena duen bat baduzu, ez, munduko gazte txapelketan? Bai, haundiena lortu duguna izan zen zazpigarrenak heldu ginailaik munduan, eta hori izan zen izugarria. Eta, bueno, 2009an hasi ginen lehenbiziko aldiz aurkezten, eta jaba ditugu 10 urte, eta, bueno, konten, jaba ditugu handana bat, 30 dominenetik pastu gara, eta aski konten. Hor adierazle garbia, bueno, ez dela suerte kontua, baizik hor dago eguneroko lana, eta bueno, kalitatearekin lan egitearen emaitzak. Eta ez dakit, denboraldia hasi duzuen gasna egiten, edo nola zebiltzate? Ez, oino ez da hasia, baina, bai, istantean. Orain jai dire ardiak unmatzen, eta, bueno, pixka bat bildotxak ere egon behar dute ardiekin, eta gero, bizpairu asten buruan hasiko gara, bai. Eta sari hauek laguntzen dute pixo bat indarrarekin jarraitzeko lanean, eta bueno, animoa da, ez? Azkenean zuen eguneroko lana konstantzia bada, gauza asko izan behar kontutan, eta jarraitzeko bideo berdinetik, ez, lagungarri dire. Bai, azkenean olakoa gauza lortzea, ez dakit da zure autoestima indako ongi etortzen da, eta bueno, bukatu da kanpaina bat, eta bertzea indarrean hasteko ongi etortzen da, ongi. Oso ongi, Anamari, badakigu Xabier Anai ere horri biltzen dela hartaldearekin, landalan, berarekin pixko bat solastuko gara eta utziko zaituztegu zuen martxan. Eskerrik asko beste bat arte. Ederki, mil esker. Hementxe jarraitzen dugu txelekuan eta Xabier Bengoetxearekin gaude oraingoan, Anamari Anaiarekin, eta nola ez zuri ere zorionak, Xabier, sari kuadrilla lortu zuen eta zorionak. Mil esker honitz. Badakigu zu arduratzen zarela batipat, hartaldeaz, gure gibelkaldean ikusten dugu hartaldearen zati bat, eta zuek ere berriz ere zikloari hasiera eman duzue, eta ezakit nola ardiak eta jaumatzen hasi diren, nola dauden? Bai, eguen erdidie ardi multxu bat, lehenbiziko multxua inseminazionetik erdiazten dugu, izateko lanean hasteko ardiko puxka batekin, bai. Inseminatzeko orduan aslana elkartean zaudete, ezakit, hazia eta beraien bitartez lortzen duzue, beraiek inseminatzen dute, nola izaten den prozedura? Bai, azkenen gu kontrolean eta kontrola segitzen gaituzte aslanakoek. Eta aslanako egiten dute lan guzi azkenean ardi esnean eurtu eta inseminatu eta segitu hartalde azkenean. Orduan pixka bat zuek ere inbar duzuna da, gero esnea izateko, pixka bat denboraldian banatu pixka bat koizpen aldetikan. Bai, hori da, gurea gazten dio guai umatzen eta azkenak izaten di martxoen bukaeran, eta orduan horremertzen luzatuta erdialdia izaten da esnea urtean luzexago bertzen az guai esita denak 6 hilabeteen buruko bukatuko zen bai. Erditze aldetikan arazorik izaten da, erditzeko momentuan edo ez? Bueno, nahi keria ez izatea, baina beti izaten da zerbait hainbertze ardi izan eta azkenean komplikatzen die parto batzuk eta hola lagundu behar die, baina gainen egon behar da eta gainen egon ez uztik, ez da problema handik izaten. Eta poliki-poliki erditzekin, daia gero arditik bildotxak entzekin, baina hasten daia gasnategirako lana ez? Hoi da, azkenean bildotzen asunto pastekin gero
deitzi eta gaznatira karri behar dugu esnea. Orduan ez dakit nola hartzen duzu zuk ere denboraldia, nola antolatzen zara jeizteko eta? Bueno, guk azkenean arditi lana erditzeko sasoinan beti berdintzua da. Tortzen gara arditira eta lehen ikusten dugu partoak eta partoak atenditu du lehenik eta gero deitzi ardiak eta bueno, azkenean segitu behar duzu ardien martxa lehenik zaindu behar da arrisku gehien duen gauza eta gero beti eguneroko lana deitzi eta bazkatu eta... Jeizeko hori denbora asko eramaten du edo? Bueno, demoraldi fuertenean laurehun bat ardi deizten dela, ordu terdi hola deizten pasatzen dugu goizetan, eta atzetan berriz bertze ordu terdi. Eta bueno, azkenean hori da ez, oreka bat bilatu behar da, ekoizpen aldetikan gaznatiken ze beharra den eta horren arabera, eta gero ezakit gaznatiken beti ere bi egunetik egiten duzu gazna edo sasoian arabera aldatzen da? Normalean bi eguntai, gero fuertenean behar bada batzutan egiten da geixo, baina bueno, normalean bi eguntai egiten dugu bai. Eta ez dakit, bueno, azken aldian egin dituen euri egun horiek, hainbeste egun euritan, aldaketa suposatzen du hartaldearentzat, ezin kanporateri edo nola ibiltzen zarete? Bueno, pixka limitatzen du, baina bueno, ardiak gehiago jaten du barnean, baina bueno, kanpora ateazten dugu bai, hala ere. Azkenean ardiarentzat euria ez da hain txarra, ez diotenez? Ez, bueno, latxa hemengo ardi bada, hemengo giroei gustatua da, orduan hortako du hile luzea, uria eixeo iristatzeko bere gorputzean, eta orduan, bueno, guri bezalatzen dute gustatuko, baina, bueno, azkenean bentaja bizia badu hortan ere. Aslanan, bueno, aspalditxutik zaudete sartuak, kontrol etxero eramaten dute beraiek ere, ez egite, ekoizpen aldetikan eta ardi kopuru aldetikan, da ja, bueno, ja tamaina bat hartua duzue, oreka bat hartu duzue? Bai, ni hasi nintzen duela 20 bat urte, hemen etxean gelditu nintzela, eta orduan sartu ginen Aslanan. Eta ordutik ardi kopurua pixka txikitu da, eta esnea berriz igo da, orduan azkenean oreka guai atxeman dugu bai, guretako bai. Ba, oso ongi Xabier, ba, bueno, zuek ere aprobetxatu, beti ere kanpoan izaten da lana zerreina eta eguraldiok pixo bat idorra dagoenez, ba, denbora gehiago galdu gabe, ba, segi zure martxan. Ba, eskerrik asko eta ongi segi. Mil eskerra honi zuei. Besterik gabe, agur esateko ordua iritsi zaigu eta eskerrak eman zuen arretagatik agurtzen gara datorren saio arte. Ongi segi.